Gurian geroz eta ohikoagoa da etxetresnak eta bestelako gailu elektronikoak botabiharrian konpontzeko joeria. Europar Batasunak gainera ekonomia zirkularra sustatzeko lege bat onartu berri dau. Emaus Gizarte Fundazioak bide horretan ekarpen handixa egiten dau eta gu gaurkoan bertara etorri gara zela lan egiten dauen ikustera. Aitor Bergarakin gauz, Emaus Arrasateko arduradunakin. Arratsalde on, Aitor. Arratsalde on. Bueno, aipatutako joera hori, tendentzia hori, zuek be, nabaritu duzue? Bai, bai jasotzerako orduan eta bai saltzerako orduan, ez? Gero azkenean, gero eta kontzientziazio gehiago dago bai pertsonetan eta bai enpresetan ere. Gero eta enpresa gehiago sartu die lanian berrerabilpen eta birziklapen mundu hontan, eta bai tendentzia nabaria. Hemen, zuen kasuan, zein ja, zuen funtzionamentua hemen? Zela egiten duzuen lan? Ba guk hondakin ezberdinekin egiten dugu lan, ez? Gero dendan ikusten da moduan, bai arropakin, bai mobilizioekin, eta gero, bueno, gaurko egunean komentatuko moduan aparatu elektriko eta elektronikoekin. Horrek biltzen dugu, bueno, bilketa prozesu ezberdinetan, eta gero beti saiatzen gara berrerabiltzen dendetan, saldu ahal izateko. Norbanakoetatik jasotzen duzue edo? Bai, bueno, daukagu, bilketa prozesu ezberdinak. Adibidez, aparatu elektriko eta elektronikoak, dendetan jasotzen dugu, komertziotan esate jauna. Guk, badaukagu akordio bat ekolekekin, scrap bat da, bueno, erak bidaltzen eusku guri ze dendan edaben erretirau ze aparatu, hara jun, jaso eta gero hori. Ba, birziklapen, prozesu bat pasatzen da. Berrerabilpena eta bestela birziklapena. Eta ze gailu, ze etxetresna jasotzen dituzue? Bueno, ba, etxetresnak honek deitzen jakue, aparatos eléctricos y electrónicos. Azkenean, konexio bat daukan edozer. Aldia izan, ba, pila euskenak, hori red elektrika edozein. Orduan, gailu handixak adibidez, frigorifikoak, lavadorak, lavajiasak, sukaldeko gailu batik bat, eta gero txikitxa be bai, bai mobila, tabletak, hileko sekadorak edozein. Eta gero, saltzeko prozesu hori zela egiten da edo zela? Bueno, bai, gero aparatu, hainbesteko aparatu ezberdina darenez, bakoitzak prozesua dauka, ez? Eta bakoitzak, reparazioak, prozesu ezberdin badauka. Horre saiatzen ga filtroa pasatzen, gero, bueno, behian almazenean ikusten moduan, eta pasatzen doian heinean, ba, frigorifikoanak adibidez, temperaturia neurtzen da, resistentzia, gasa daukan, hor prozesua pasatzen da bainean, saldu egiten da eta ez badu pasatzen, beti birziklatzen saiatzen da. Gestore ezberdinekin. Ze garrantzia dako, ez? Konpontziak, botabiharrian konpontziak, ze garrantzia dako? Bueno, azkenean konpontzen duzunean ez da beste bat produzidu behar. Eta hori ja, ba, huella de karbono famatu honei, kriston laguntza o mesede egiten dutza. Eta horretaz gain, ba, bueno, berrerabiltzean, ba hori, birziklapen prozesua be ez da erresa holako aparatuen dago, eta hori be, ba, ebitau egiten dugu. Eta bide hortan gainera, Europar Batasunetik be, oker ez banau, ja lege berri bat, onartu da, ez dakit martxan dagoen ondiok, bide hortan dau. Bai, bueno, hori, gutxinaka gutxinaka joango da aplikatzen, bai notatzeko guk adibidez, ba, lehen esan dut, ez, guk dendetan jasotzen dugu erak, nahi ez daben aparatuak, eta gero eta enpresa gehiago dabiz, holako iniziatibetara alta emoten. Orduan bai ikusten dugu gero eta, ba, enpresak azkenean birziklapen edo berrerabilpen prozesu hori ondo betetzen dabizela, orain arte oso ohikoa esana, ez? Azkenean, aparatu honek badauke bere balioa eta gero, beste bide batzutatik ahal duzu dirua lortu. Baina bai ikusten dugu, ja firme jarri dela horrekin, eta hortarako, ba, bueno, guk hortan lan egiten dugunez, badare laguntza batzuk, adibidez guri Europar Batasunak, iniziatiba baten bitartez Next Generation izenekoa, ba, bueno, diru laguntza bat emoten dozko holako jarduenak eruateko. Gero pertsonen formakuntza, bueno, makinak erosteko, porque azkenean elementu honek transportatzeko, reparatzeko diru asko beharra da. Eta lege hau hola xehetasun handitan sartu barik, zertan oinarritzen da edo? Bai, ba, bueno, honek, Europar Batasunak nahi dabena da ekonomia zirkularra bultzatu, eta, bueno, galdera ohikoena zein da ekonomia zirkularra, ez? Orain arte, izaten dena produzidu, saldu, eta bestela gero ja desecho. Eta orain nahi dabena, ba, pixkat zirkularizau, ez? Ez da, ni, ezin danean saldu, ez danean saltzen o retiratzean, ba, bigarren, aukera bat emon. Bai berrerabiltzen, beti esaten duguna berriz merkaura bialtzen, o bestela reziklatzen biadan moduan. Ez dakit, berandu datorren lege hau, edo berandu gabiltzen, edo Bai, ja askotan, ikusten dira, ez, irudi batzuk, adibidez, kriston, ez dakit, hondakinen mendixa moduan inda, baina bueno, inoiz ez da berandu, nik uste dut lehen galdu ez kontzientzia aldetik gero eta jende gehiago kontzientziauta dago, gero eta bezero askoz gehiago hemen bigarren eskuko produktuak erosten, eta azkenean, bueno, berandu ez da inoiz, hortarako <laughs> lan itxen du. Eta guk herritar moduan, ze in geke bide hortan laguntzeko? Bueno, ba, azkenean guri laguntzen dozkuen, azkenean guk saltzen duen dana da jendean donazioa. Orduan bi alderdiare, batak guri laguntza dozkuenak estok hori eukitzen, eta bestalde, ba, bueno, hori erosten dabenak, ez? Orduan nik uste dut, adibidez, hemen Debagoienan gu bagare baitxa Irun aldian, Donostin, bueno, leku, Gipuzkoako leku askotan, baina hemen Arrasaten, batez be Arrasaten eta Debagoienako beste herrixetan, kontzientzia handixa dago guri hondakin asko moten dozkue, bai arropa aldetik, bai elektrodomestiko aldetik, eta orduan hor jende asko badauko. Gero erosle moduan baitxa gero eta tendentzia altuagoa, hemen bagoia urte bat ja dendan, baina azken hau bi urtetan asko, bueno, hasi egin da. Eta hala eta be, nik uste dut gero eta gehiago ezagutzen gara eta gero eta jende gehiago etorriko hala. Orduan, bi alderdi horiek, bai, guri donau eta baitxa erosten jende eta gero gehiago da. Oin, zentrau gara apur bat, RAE esandako gailu honetan, baina bueno, bestela, ze errekin egiten duzue lan? Bai, bueno, gu ezagunenak hemen behintzat Debagoienan ezagutzen moduan da arropa konteneoren gaitxik. Adibidez, Arrasaten ba, are 20 kontenedore txuri, hola esate jau guk, eta jende asko botatzen asko arropa. Orduan, arropa hori, ba, RAE moduan, ez, prozesua pasatzen dau, berrerabiltzen saiatzeko, Irunen klasifikatzen da, esaten jauna, eta gero saldu itxen da. Ba, iguala mobiliarixoekin, iguala jostailuekin, liburuekin. Ba, danakin pixka prozesu ezberdina dian arren da jaso, berrerabiltzen saiatu, bestela birziklatzen, eta gero dendan saldu. Bueno, ba, bukatzeko igual, deixa, ez da, debagoiendarrei, herritarrei, berrerabiltzean garrantziaz, eta, bueno, ba, euren aletxua be jartzeko, ez da? Danon... Bai, hori da, gero eta jende gehiago gare, eta beti dago tokixa beste batendako. Oso ondo, Aitor, ba, mila esker. Eskerrik asko. Garbi dau, erabiltzen ditugun arropa, gailu eta aparatuei bigarren erabilera bat emutiak ezinbesteko garrantzia dakola klima aldaketaren aurkako borroka honetan. Beraz, izan gaitezen kontziente horretaz, erosterakoan, erabiltzerakoan eta batez be botatzerakoan.